Lekeitio, 1948 eta 1948, baserri jaio da. Ia urte bete geroago txankarra, txiki txikitatik elkarrekin, soldadutzan, lanean arrantzan, oporretan, orain jubilazioan paregabeko planetaz gozatu al izango dute Maitaneren laguntzaz. Baserri eta txankarra, jubilazioare etekina ateratzen errege. Baserrik eta txankarrak beste modu batean hasi nahi dute urtea. Joanden urteko akatsak albo batean utzi eta 2017ari bestelako ukitua eman nahi diote. Kontzentratzen, ligatzen, ondo jaten, josten eta plantsatzen erakutsiko diete. Osasuntsu egoten lagunduko diete, sasoian, kanpotik eta barrutik. Ondo sentitzeko eta ingurukoak ondo sentiarazteko. Joanda, urte zarra, zer ekarriko te die berriak? Ein handi batean, beren esku dago zer ekarri eta zerrez. Zuzendu daitezken okerrak zuzenduz eta gaitasunak indartuz. Hala ibiliko dira gaur gure bi protagonistak. Baserri eta txankarra, urte berri, asmo berri. Baserri txankarra, urte berri hasi degula eta helburu berri batzu jarri beharko ditugu. Bueno, hori xalek ez, kauza barra esatorren nian, bizte kauza barra ondo. Orduan zer irutzen zaizu da hasten balin badea gorputza zaintzen eta espiritua ere zaintzen. Espiritua? Bai. Espiritua zehitzen dagoen be? Bai, nola da kasute. Espiritua dagoen barua? Anuski, ez alda kasute ba. Eitakit ba. Espiritua, bueno, hola zik isangora. Ba horretarako... Espiritua izan honen birtu? Bai. Ba horretarako... Horretarako ingo duguna da, gorputza eta harima zaintzen duen trebe baten gana joan, bai? Dios, horako pertsona bibara. Bai, bai, etorri, etorri. Horako zerura zumiko gara. Baina, ikusi biko, horuan horretan. Alinpernura. Alinpernura, alinpernura, tekatu bazken ikuta. Izpiritua eta harima zaintzen duen baten gana dara matzamaitanek baserri eta txankarra. Urtea ondo azteko, bekatuak aitortu eta penitentzia egin beharko ote dute gure bi jubilatu lekitxerrek? Elizara ote doaz apaiz baten gana? Ala garai berriak direla eta Phonehouse batera ote doaz absoluzio ematen duen smartphoneerako aplikazio bat instalatzera. Hame, nortzu dator ba? Txankarra, baserri eta maitane. Egunon! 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 Hola, Pedro Mari, kaixo? Aupa, kaixo. Pedro Mari, baserri? Txankarra? Txankarra zelu, eh? Aupa, txankarra! Anu guzari ba? Lekizokua. Lekizokua zari, eh? Arraizua. Arraizua. Bueno, Pedro Mari, aje pixka batekin gatoz eta guain dikan bakiz urte berria dala eta ze aholku edo, ze emango diezu beha jai gorputza, kanpotik eta bai barrutik zaintzeko? Txorizu bat, hone jango bienka kapitu, eh? Hone txatarri jango bien. Txatarri jango zua. Bizini jango zua zer bizini eta nahi lekua. Guke janduz. Angulak. Angulak, pero bai. La bizirik ala illa. Bizirik, nirenko hil. Bizirik, jan. Egozitxe, egozitxe. Angulak, bizirik. Bizirik jamidia. Erra. Angulak, bizirik. Nudi bizirik zaba, nudi bizirik zekarek. Kala, ikamen. Amen, nudi bizirik zekarek. Opatik urtik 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 urtik. Baina kokotxapen bat zantuz. Orduen angulak eta jamadoz horremestek duze. Baina hori boin garbiketa bat epiko da. Bai, bai. Garbiketa bat epiko da. Barrutik, ez kanpotik. Kanpotik, kanpotik beti da eitz ezagizu garbitzu, da barrutik noiz. Noiz garbitzu azkeneko behar barrutik. Garbiketigu. Bai, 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 mitzatzen gustu amenengu, apini lau hainkan eta upurditzi zartu. Zer! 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 Eta nundi garbitzu ez den lo dizu ba? Zer! Upurditzi zartu nebi! Bai, hori zi ba! Zer! Zertu! Lehenengo astu! Bai, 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 ez den lo dizu garbitzu bide. Egu zartu, popate, zer zartu nebi? Popate, gau lagu zi zartu batzu eta kostosu gogoitzi. Hori ja! Hori ja askala! Itxaso gure, itxaso gure. Hori askala da! Zuhon esilek! Da ikuskuzu, zuen honek busketzak epateko dira? Haula, neure modu bateko zaria. Bai. Ego, multilgazti modu bateko zaria. Zein nahi zure ingo nazu, baina nire popiet ikutu nahi pentsaiz. Popietik ez hartu, ne bide ez telo dira eta garbiketi biudana. Da ikuskuzak bateko zaria. Ze ondo bateko zaria. Ondo, abieta. Bai, guazen, hame txakegu itxu. Apro egu, baina hame txizu. Torri, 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 torri. Bueno, a ver, txixese kolore jenzue. Txixea... Urgitzi datuzu, urgitzi datuzu. Zekin zauzien. Txixese urgitzen bidak. Bidamezte ur, hidrateta ondo doteko, enbidori. Hortik azte bigu.
eh? Orduen, aziko gara, eitzen gibela, guntzurrunek, birikizek, da garbiketa bat engo du. Beste gauzo bat, a ber, ez dela odize badakit, jeusitxe dekozuna, prostatik ganien. Hau zile botala, batxo, hau zela labetazu ba. Hau, pentsalote, hau. Hau, txo, barraketik zuzu guztien da. Ekusten da zuela nik, beste mutile, zuela nik zuzitxe. Ekusten da txupa. Bai, potro ikusten zuzu, zuzu guztien da, hori zimeldute da. Bai, azpizan dolako. Hori zau zimeldute zako, hori gortu biu. Gortu biu? Bai, ikusten zuzan gortu, taketales bateko. Burdi taketales, bateko golari bingo gori, zula zaigo. Bai, ikusi banozun gargoxina, zako nozun. Hone txankarra, hone txankarra, bete da dobekola, ez da. Bueno, hone buntu txu badeko, hone zazor badeko. Hone zazor badeko. Bai, buntu txu txu. Ikusi banozun gargoxina, zako pasako san. Bueno, orduen, beste txekio baten biu, jakin bideu haber zer riesgo deko zuen. Edo kardiak, riesgo kardiako edo diabetikoa. Jake mi deune da, eta bedo neurtu biu busketza. Hori, bai, bizori, zema deko zuen. Laro eta mar baino geixo badeko zuen. Ez kukaz behi ez posu ikusten, ekutzen, riesgo. Bagatu bide. Repa, eta ejerzizu bide. Ez da beste hostirik. Ez du zuen? Bueno, bela otxakarrari. A ber, nudia manteko. A ber, a ber, zema deko zuen. Honek deko txar, honek eskandal, honek metroa baino izeko. Txonelako hostirik. Txo, egun damari... Zan eixit dut eta! Txo, egun damari, txo, honeko eskandalu, honeko rizgua. Honeko eskandalu, txo. Da, zo, gira txakarra zema eguzu, edo... Baserri, baserri. Baserri, zema eguzu. Hoi nirin jok. Txo, zazitripe, barro zartu zuen, santarra. Normal. Arre santarra zaila, txo. Txo, arre santarra zer daba? Marmokie! Ez da, gira, marmokie dago da, arre santarra, txo. Lekit jarren dut, arre santarra, txo. Eie, bueno, hau da behit, ondo makurtzen basari zu hortxe. Txa, zuek ez da! Ez dao. Síndrome metaboliko deko zua, kristo bat egin. Deko zua, riesgo bat, ikusi bide. Arterize garbitxu bide, gebela garbitxu bide, estelo dize garbitxu bide, epurtize bai, nik esan gotu zanik. Bai. Hau, zegoen zintu txartu da, zarreria eta irteria bizi garbi bidea. Damen epikutzuten duk. Bizi garbi, horre beti omidi garbi. Garbi. Osa, que, badakizu, janariz ezartzen dana, eta urtetan dauena. Kampotik, bai. Dutxasko, hartzen du. Dutxi eunin eunin bi bat. Baina barrutik. Barrutik. Barrutik, pentsatun hori garbitxu gari loitxu txen gari. Loitxu, hori bai, loitxu, asko. Jan etxen du erozer. Erozer. Ardau eraten du, osea, loitxu ngo, pentsatun hori. Ego berritako gehiagikeriak arintzeko, garbiketa sakona. Goitik eta betik, kampotik eta barrutik, Pedro Marik egin behar diena. Baina, zen metodo erabiliko ote du horretarako? Baserri eta txankarrari berdintzaie metodoa. Barazki gehiago jan, urrasko edan, estelodia garbigailuan sartu. Bueno, a ber, utiko bitxo hau, ikusi zertan hau. Hau baki zertan? Apio. Apio, eh? Apio, apio. Baso dilatadore bada oso handia. Perejile! Kantateko, kantateko. Odola garbitzeko. Odola garbitzeko. Gordinik, eh? Tomo obra. Erretan bagun ez de balizuz ez dago bez. Ez dago enzimarik, ez dago oxigenarik. Ez dago alkalino da, azido bihurtzen da. Ez dago, eta helikadura, helikadura barik elitzen da. Ez dago balizu erretan badugun. Hau, gordini, janbide. Azai zen guztena, kola de kaballo zatzen. Eta honek, silize darue. Zer da hori? Silize pilo bat, silize da. Silize. Artikulazioetako. Hauze bihuga. Hauze bihuga. Hauze bihuga. Horretako da, nintzela, da diuretiko bada. Oso da. Honek egiten dugu, txixe erain garbiketik egiten dugu. Tak, ah, da bizta da zango zute. Ui, hapak izartan. Lepidium latifolium. Madre que lo parió. Se va, honek egiten dugu, honek egiten dugu behar beti da lotxo. Hostia. Rompe piedras. Rompe piedras. Zer esan zu, zizizu, zumbri, zufamliu, zuzizu. Lepidium latifolium. Latifolium, latifolium. Ah, fifilius latifolium. Ai, ai, ondo, ondo. Letition latifolium, latizian sabifolian edo letizia sabater bada ere, dena barrura. Txiki-txiki egin eta kolore horrekin zukuak ez baditu esteak garbitzen, irureun labati bartuta ere berdin-berdin. Zau munduen. Hore, holago gizionek, gizizan egizionek, holago personaren, eh? Hori, baina gauzi da, dama gizela. Gauza guztetik urtete, dizat lau, gauza guztiaren, bestiena, hori... Esplika, esplika, edar guzti nixena da, kristu guztizak. Animalizen nahi horrek esplika etxuz, marabiluzu, marabiluzu. Fenomeno, gizion. On, la madre de dios, zorren berbetia, abestia, horri besti berbetia.
Hori ikusten duzu? Zerrarago. Ai. Ai, Rosa txu. Agini pare zela nostize zango zu. Hau jatiko zu, agini. Hau egin zu, zurrut. Zurrut. Zabaldu paparra. Darra zera hau nortu, otrez, hau de. Bitu. Hombre, no será la metodología. Es loza. Ganar una. Esa no es loza, digues. Venga, chacarra, se lo lengo. Ven, papá, rey, aquí, no lo mismo le lengo. Bye. Venga, chacarra. Pero color, gorre, gorre, chico, que está muy tillero, doctor, y ser daba. Doctor, y era botillero. Venga, venga. ¿Qué suena? Ahora que se le ves, ahora que se le ves, de R, sean, digestiño enseguida. Encima, vete, tao. Ah, este que usó, no le digo nada, ¿eh? Aude. Gure hemoglobinie gune odolien. Hemoglobin. Bardine. Hemoglobin. Hor, ikusten dugun hau dana. Globuti, zorre, globuga. Bai, globuga, behin dugu zan, boluek. Eta, hone daru ez, karbono, hidrogeno, nitrogeno da oxigeno. Atomo magnesio bateaz. Madre de Dios. Gure odola zer daru, berdine. Globulo gorrezek, gora. Hone galtzetan du, globulo gorrezek galtzeko zuen, txosu gaziko zari. Eso dize. Oinez gungu zaile gitzu arte, txo. Oinez gungu zaile gitzu arte. Bueno, sin copla ni que no se ponga su peones, ¿eh? ¡Garra! ¿Esto es lo hartuco, va? ¿Hombre, ahora te voy a decir, ¡dale, mide, eh! ¡Garra! ¡Dale, mide, que chao! ¡Custo, son! ¡Edarra, ne, a la cuda! ¡Edarra! ¡Dónde, dónde, que sube jandose! ¡Seguro se ve! ¡Ahí está detrás! A ver. Mutico. Sujate magun comida chatarra, chatarra y jate muchísimo la. Chatarreros. Dajate magun, janaris y urrescu, ¿eh? Urrescu y sin cuera. Ia ba, da zer botatzepa. Txau, zer botatzepa, hamen lau bedar. Deuruk, deuruk hartu apenekuek. Euro i euro, jamoia. Pate darra bat. Pate darra, isa berroi euro. Txau, da gero txaterra ba hori. Zukua, onsamarra zegoela ikusita, beste osagarri batzuekin egindakoak probatzera usartuko dira. Beste osagarri batzuk eta beste kolore batzuk. Eta horrelako zukuak probatzen jarraituz gero, bi hauek, zalantzarik gabe, laster egingo dute egin beharreko galdera. Kasu hauetan guztiok egingo genukeen galdera. Pedro Mari, non dago komuna? Rojo y verde. Bueno, badakizu ez da, oin, urte barrezen, garbiketik bizua. Oztatzen zuen, akabuen. Zeu kezan bizu, guztatzen zuen. Zeu matartu. Egun nini du berrez. Hau, berdi hau, berdi hau. Bai, bizek. Ordu erdi ariñotik. Txambaino, txambaino. Txambaino ordu erdi ariñau. Artu, noixarte badakizu? Txixe garbi ze urten arte. Txixe garbi urtetan dauen nien, esango duzu. Iazta, gure guntzurrunek garbitxu. Eta gibela, eta hortik aparte, kumunea zoi zen nien, han bebegitxu. Usin hon naukirizela, ez usin txarra, da errezein, da garbi. Artuko dugu, gure aparatue. Hemen bestu bidirurik, batean erosirik. Gure humetan, baserri zen, nik zemat hartutu lakuek. Gure haitxik eta mumak eta haitxek eta guk humetan beti. Gaitxatute gai nien. Venga, itxasukure, da itxasukure zpon gatza. Itxasuko gatza, uregaz, ogeta masei gramoko gatza, da horregaz bota, da venga, ipini eta hartun. Orduen, nor pateko da. Hauneke, txankarra dugu, txankarra dugu, zinu gotan dezeu. Hau kentu da praka behatu. Deitxo, guztu zu. Jo, deitxo zelan dame. Guztu hau, grifue. Hau puntie, deitxe da, hau de popati sartu bidan. Jo! Honeri emoten dago hamen, hori jue. Hori jue, harife. Kago, eba, edazan dizan sartu guba, eskintarra zan sartu guba. Edo lehen guatzamarra, zen bihuz atzia, zan nahi bareko guba. Baserri, zuk eutziko zu zorrere, hame da gure. Zuk atelo baita. Lau eika, bai. Bai, hau lan burue behien eta popi goizien eazia. Hau lan. Portatxe guzti. Bai. Hora! Ba, bero burue. Takatu burue. Altze borti. Venga. Emon, amen hori xo apurbet. Hori xo apurtxu bat. Bai, zostatzi tako sartuko endota. Bini bolako. Bini gizitzeko. Zostatzi e, bu. Hori xo morezkero, eskoa palu e barrue. Bai, eh? Za, sartuko zuan bide. Altze gora! Gora, gora, altze bide. Abaitu. Ai, tu! Emon, ekustezu. Hame, dekustu. Eta, zain gangarroreko, da, hostia. Ez dago hane minik itxin da. Ez da benetxe. Ez da benetxe minik, behin du. Apurtu gara. Ez da doi, ez da lo dizen doi, benarte doi, dana. Dana doi, papatik da koraino doi. Arrain santa, rotxau benetako da, txau. Hau, xara martia. Apurtu gontzak utzana. Hau, xara. Apurtu gontzak zuz baina. Listo. Ega, txekarra gara inoze. Oine gongo eldi. Ega, ikusko gara. Gana, gana du mo ura honaz gai. Gana, gana du mo ura. Txale mo ura. Haitzeko zene harra. Hau nanen bautxo, ningarra, prakak apurtu.
serio? Bueno, yo, tonto gris aquí, otro lugar te no. Así que, o ningún, porque hay algo. Yo, ¿ven que río teta? También, yo, yo, yo. Vale, yo, yo. Yo, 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 Intentzio honak ekarri ditut Pedro Marengana, ia arima eta pixa gorputza zaintzen zuten, baina nik uste dut guztiz ez diela konbentzitu, eh? Hori apioa eta izberri hauek eta hainbeste berde eta hauek egio guztien zei... Ingi jarre darra, txolizu darra. Bire lauan azikin. Bire lauan azikin. Ha, ha, akendu odolostria. Renega enbirda hori. Txolizu, urdaizia. Apizu etxik. Apizu etxik hori renega enbirda horretako. Ez du mentzaten, eh? Ika txankara gauzatzen mozik. Ni gauzatzen mozik. Haren egitxian ontsu momentuan, inzi jarra honda iketan, egin. Baina, anaizekin, eh? Hore honda. Barruko garbiketaren oinarriak ezagutu ondoren, hor dugu laukotea. Amalurrari eskerrak ematen eskaintzen dizkigun fruituengatik. Fruitu horien artean, txorizoa ezpadago ere. Ez da urdaia ere. Odolosteare ez, eskerrak eman behar altzaizki orduan? Ja, oso ondo pasegu, eh? Oso ondo. Eure die... asko barre itxekuek, oso alaiak, boa, fin... ikusgarri zitie. Ziko ara gebe, ba, purtsu bat... Garbitzen da, ziko ara. Baina... baina aurten ez. Eh? Ama sortzi zen. Aula, ere meretzi zen. Baina, ama sortzi meretzi zen. Ere meretzi zen. Eso ez. Aula, ba. Aula, ba. Garbiketaren ostean, urte berria behar bezala hasteko, beste proposamen bat egingo die Maitanek. 2017a zenolako urtea izango den iragarriko dien batengana. Izpirituekin hitz egiten duen batengana joatea. Oparoa izango alda urtea? Maitasunez beteta etorriko ote da? Osasuntxu biziko ote gara? Zezen baki tokatuko da erregetako zozketan? Entzun, no, Mireia, bai. Etxun dozuzuke difuntuke berma? Zer nahi duzu ba? Ba, nahi behitu, lagun bat auk, lagun bat hilzakun, Karnazerua, Jose Luisakun izena, eta nahi dutzen pregunta, ia, eitxe bazen, pixate bazen, ian okelak, ia, pixuen tramparek eitxe eban. Zuk ez dakazu lotxai, nola galdetu dira zaiok ez duri Mireiai, oain txezagutu ez duta. Ba, dana, dana ikusten bat hau, dana eitxen bat, dana kintzen bat berma. Zedez, baserri, hilakoa dala gainea, Bueno, baina, hori albalitzatek izaki? Gainea hori ez da bere funtzioa, beak etorkizune iragarko dut. Ah, etorkizune. Arakinarena iragana da, inporta zaiguna etorkizuna da. Zergatik, zer pasatuko den jakinda, hobeto egingo diogulako aurre datorrenari. Esaterako, pentsioak igoko dituzten ala ez jakitea ondo egongo litzateke. Baina tira, horretarako ez da igarlerik behar. 2017 urtea, bai, urte berria eta asmo berria dukiko ditugu. Zuen badakit pixkat urduri izatetela, baina ni irrikitan naho, jakiteko zuen etorkizuna urte berria unolakoa izango da. Mireia, nola iragarriko duzu etorkizuna? Bai. Oain jakingo dugu, kartak zer dioten. Txankarra. Zerri buruz izango duzura, Mireia? Ez da ezer pasatzen, baserri, urkatuaren edo erioaren kartak ateratzen badira ere. Gainera, labatibaren kartarik ez dago tarotean, beraz, lasai. Bueno, guain, serio kontua da, eta serio hartu behar ditugu kartak, bai? Zedez? Zedez, torre bizikura bat zutorreko da? Euskalo, hemen daude beti, egunero. Bale. Joder, serio! Eta ketxeko mauran egon da. Akojonat ez egon zen. Akojonat, benetan egon akojonat. Serio oteko. Serio! Ostia, ametxe mi nebilen gauza bat ez da izer zan. Pentsamentu, ba, iraganatik hasiko gara. Iragana zer da? Iragana... Pasado. Ah, bale. Vale, iragana, bai. Vale. Hor, egoera ilun bat pasatu zenun. Sentimenduak oso jota. Bai. Bai. Ez dakitenik karta hau erlazionatu egiten dut, pues, galdutako persona batekin. Haitze...
hurbileko pertsona bat, hor baina bueno, begiratzen naiz ara ja atzera, Hor pausu berria daukagu naiz ta oraindikan falta botatzen duzu. Daukazu sentsazio hori ta oraindikan hor zaude. Mino, hasi zara dagoeneko lana egiten egoera horretatik ateratzeko. Bai? Orduan, bueno, ikusten duzunez, etorkizuna polita daukago. Iraganatik hasi gara, lana hasi da. Orduan, bueno, hor, sanazio gu deitzen diogu, sanazio gu era baten zaudela. Zer da hori sanazioa? Sanazio zure bihotza berriz ere irekitzen hori. Baina gauza bat, asmatzen ari da? Bai. Bai, dana? Eta karta honetan adierazten diguna da, buruan zer daukago. Baina enamorados jartzen du? Bai. Irrikitan dagoelako emakume bat ezagutzeko. Ala da? Irrikitan, desitan dago. Baina ala da, bai. Bai. Baina ez da papakarrik, goel pitxe poli. Iru dira. Aipat jo. Iru! Baina iru emakume agertzen dira. Iru emakume, iru nobia eukiko ditu urte honetan zehar? Ez. Iru ez doa guztata, kontuzio. Begira, hor, iru emakumen talde txoba dago. Hala. Ai. Bi alargun eta bat neskazara. Ai, ba, dios! Darekin, zean esabane, ni iru emakumeaz nahola enamorata. Arri, no nik atarapen izuzorra gauzopa. Ez que, enau iru ez, nahol bosteaz. Zeiaz, honita gira zemateaz ba. Zemateaz? Danagin honi, pratikamente. Baina iru ez nahol esan aben. Baina, igaz, iruz, iru enamoragoan iru atzeko. Iruetat, bat apartatzeko. Bat apartatzeko. Joder, hori komplikau da, Eta holko gizona, erakargarria da. Oso erakargarria da gizona. Gizona? Bera, hori hemen jartzen du, edo zuk esatezu. Ez, erakargarria da, emakun behintzat. Hala. Atratibosos. Atratibo. Ez da, Bai. Osto. Bozo. Neu! Exitu da, kazula? Baina. Eta herramientak ere baditu zuri lortzeko. Herramientak ere baditu zuri lortzeko. Claro. Baduz enkanto natural. Bueno, hori ala da, hori ez du mejarri behar. Hori ala da. Bine enkanto horrek, iru emakume biekin, iru emakumeek ilusionatak daude zurekin. Hola. Lekitxar lober bat zara garena. Lekitxar lober bat. Bai, lober bat. Zer dori loberra da? Hori ikunkunduetan, kotxin izinok hori, roberra. Kotxin izinok hori, zer da bilioneka loberrak eta nuk kristik hasiago honeke ingliz ba. Ingliz hori? Ingliz, angora. Loberra da amantia. Amantia? Da noren amantina ez niba? Ez da genik. Noren amantia? Ez da genik. Ez txin amakar hori, lekitxar loberra. Baitu guztazat. Bai, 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 guztazat. Ondo guztazat. Garbi utzi behar dituzu gauzak, bestela beraien artean esertuko dira. Eba, dios. Orduan, alaketxez el ojo, za, el lazo. Bate apartateko, segitzen botateko lasuna. Hori zezat, ben? Iruari botate mozu biztia. Ostia, barmakora, armakora tomatia, sankintin, sanzistin, sanzostun, sanzistin, armakora. Más vale pajaro en mano que siento volando, diote. Gini bizu, zebri, bontatia. Una ventea, ze, Rolfo Valentino neu. Bueno, bueno. Hame mundu gara izatu. Zega jorduan. A ver, lagunak. Ara. Lagunak, badaukazu lagun bat, bakarra. Eta oso ondo eramaten zara. Ze bere arritmoan erokeriak egiten dituzu. Txorakeriak. Eta hori da zuri guztu ematen dizuna. Ara? Ura, loko. Hori da loko. Zuzte, loko! Zeu izan bizatzen gara? El loko. El loko, ba, harri kartan nahi txupte, bitzan. Eta zugitxo, zorokore batzuk, antzin be? Hora, antzin be, horrega, baina bilion arti. Ba, ordu, zein bisako, nire laun mina zein bisako zan. Seguro. Aitzu zun... Bueno, eta bukatzeko, gaur, urtarriak bi bukatu baino, le? Zita bat izango duzu. Hostia. Neskia izango dezta? Bai, noski, neska der batekin. Baita, nesu ezar izango? Ez ez dut uste? Benira ba. Bueno, igual bai, abe jartzen du, nilai. Ez dut ez. Ederra, bine maitan ez, ederra. Ba, igual bai. Bine maitan ez da, Benira bat.
Opa, ser zeu sarta izan zean benetan, kartekin eta oso ganera, da ganera ondo, da ganera ondo, ondo, da ondo. Igual txankararen txanda izango da, eh? Txankara? Zuri igual kartak baino igual harriekin, ez da alda harriekin, harriekizuna eta... Harriak? Zer da? Zer da? Zer da? Zer da? Bizikulakura, bizikulakura! Zer da? Bizikulako harria, txankarra mesedez, nola eta dezakezu hori? Zer da, bizikulak jatara ben... Hemen harria? Ai! Zaten bat, nondik atatzen duzen arepe? Nire bizikulati? Zer bizikulati? Ha, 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 Andrina, Bai, Andriari eta la bitikulpia. Andrina, bisiguratiko beratza. Azeber, nun batu zenduzen arregarrizak zu. Nun batu zenduzen arregarrizak. Jende hau nizpentsatuko du hau behar bada paripe bat izan dela, bineo ez da gutxigo ere. Osa, benetazko karta tirada bat izan da, eta espero ezagun epe laburrean kontatze, astea kontatzen kartetan atera dena. Ea, egia den. 2017. urterako ja badaukagu elikadura aholkuak, zer egin, zer ez egin, bai. Eta orain urrengo helburua edo jakiteko zein den hementxe dakazu telekua, eta ni zita bat daukat, beraz, urrengoarekin bukatzen duzutenean, hemen daukazute urrengo helbidea, horrea joan, eta gero ja kontatuko diazute dena, bai? Vale. Ni zita bat dakat. Bai, gero arte ba. Agur. Bai, agur, agur. Ziti, zer ez? Ziti. No bizu izango. A ber, mireinak izan da hau, mireinak izan da hau, Eguna, maitxun urduko, nik eukietora zitio. Zitio. Ia pi hori barra nio zitio. Igual, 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 guazen, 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 guazen. Hori zuertzen guazen. Ojalá, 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 ojalá. Baserriri iragarritako zita misteriotsu eta erakargarria iritsi bitartean, beste asmo bat urte berrirako. Erabateko kontzientzia lortzeko irizpide batzuk ezagutzea. Hau da, pentsamendu, emozio, sentzazio eta giroari arreta osoa jartzea. Hau da, mindfulnessa lortzea. Hau da, ez duzu ezen ulertu ez da? Ez da nik ere, beraz, norgarako aditu batek azaldu dezala zer den mindfulness hori. Aziko gara, presa udete? Bai, pisketsu bat. Da, hau nuko urdain jubiu? Ez ez, lasai. Maitanek antolatu dizue eta ez duzu urdain jubiu. Ah, bale, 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 bale. Bai? Kontrakioz, bai, bai. Nurban, jarraituko? Bai, bai, bai. Bueno, ba, proposatzen dizuet egitea ariketa bat, oso ezaguna dela mindfulness munduan. Eta egingo duguna da, zerbait egunero egiten duguna oso ezaguna dena, dela jatea. Baina, zerbait jango dugu, proposamena da zerbait jatea, baina arreta guztia, guztia jartzen ekintza horretan. Orduan, izten ditugu begiak, eta momentu batean jarriko dugu arreta guztia gure gorputzean. Nola sentitzen garen, agian tentzioren badago, sensazio ezberdinak. Eta eskura emango dizuet zerbait jateko dena. Orduan, jarri eskua goruntz begira. Bakarrik egingo duzuen orain, da, sentitu, zelako pixua daukan, nola da, hau, eskuan daukadan janari hau, zelako pixua daukan, nola sentitzen dut eskuan. Zenikia. Zepando. Eta aldut mugitu eskuan orain, eta tzamarren artian, sentitzeko. Eta arreta guztian jarriko dut hor, zelako sensazio. Sentituko dut agian temperatura, zelako temperatura daukan. Atzamarren artian aldut mugitu pixkat. Zelako temperatura, tekstura... Gauza ez da asmatzia zer den baizik, eta sentitzea. Pastilinida. Ez da basi. Basi. Ez da. Ez dut izan, basilinei, plastilinei baino. Plastilinei, bi hori izan, da usta bi hori nahi. Ez da bi hori nahi. Plastilinei. Bueno, eta orain, poliki-poliki ingo dudana da, eraman sudurrera. Bai, biak itxita jarraitzen dut. Bai, unan. Eta orain, usain goengo dut. Eta arreta guzti-guztia jarriko dut usain benean. Nizu da zen, bai, dut izan. Nizu da zer reutako eraz. Zer dago zuna? Zure zer dago zuna.
zera moku eta guzu zala. Moku gara. E hostia da. Ni paki txua, zuzan jomena baki. Hori, arreta guztia usain nire. Zer da ba? Ez da, gorrera bi, biko porra. Eta da, beste pauso bat emango dugu, eta urbilduko dugu, urbilduko dugu belarrira. Belarrira? Haber, ze soinu egiten duen. Aldut mugitu nera txaparren artian. Zarturik barruan. Eta sentitu ze sarat egiten duen, ze soinu egin alduen janari honek. Tirri, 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 mugitu bat zaparren artian, eta duan sentituko zu. Ez dago zu tatori, kusaini ez dago zu, belarrezak hortu dago, ze kristu zazen. Txo, tatu zu, jari, hosti zehuzdi. Baina zahate txueko, trik, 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 trik. Gain, ahoan sartuko dugu, baina ez, zinda tragatu ez tamastika huere. Bakarrik sartu ahoan. Sartun? Ia, ze sartu. Eta bakarrik txupatu, euke hauan. Eta hor sentitzen dut? Maspasi. Maspasi. Sentitzen dut zaporia. Maspasi. Zaporia. Maspasi. Maspasi guztunako. Eta hor hauan, elkuzte alde tekstura. Zein da tekstura, zer zapore agertzen dan, konturatzen ez, arreta guztia hor. Zer handa prozesu hori. Zapet, zapet, zapet. Zapet, zapet. Zapet, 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 zapet. Eta orain bai, orain aldugu mastikau, lau ero bost aldiz. Oskada, lau edo bost aldiz. Biru, eta hor, sentitu zer gertatzen da, zena aldatzen da zaporia, sensazinua, txistua. Ez dago kendutza gara guztia. Txubaten, txubaten, kendutza ben zaborin. Hauz, eta no zabe txubile dago ba. Gazta beste etxe baina, zelago maz pasilea ba. Bata pasilea ba. Otxe be, eh? Arba, da usen mozen gantuko zuen. Eta, adie bon, ia, sentitzen dudan momentu batean, tragatzeko bultzada, bai? Intentzio gabe, nire gorputzak normalian eskatzen dit tragatzea. Sentituko dut, hori. Haber, noz gertatzen da. Piko dut ahoan. Nasen bihurtzen da? Mastikatu, han, jaten gaude. Jatea da mastikatzea eta gero tragatzea. Eta? Erako zaporia. Ijan dut, ijan dut dana. Ijan dut. Eleki poliki. Tragatu badugu, aldugu iriki begia. Horeki porekin, ritmoarekin. Ez da horrekin birba. Zira? Gondo, eh? Maifunez, gulertu dugu. Gondane, gulertu dugu. Ba, konzentrazioia ez galtzen, haua bihunduten apurtxu bat, ez egoten beste gauza batez pentsaten. Goño, ondo, ondo, onda, eh, ondo, onda, amaz pasatxue, onda. Berari entzuten, berari behir alakotuten bat zoz guztu hartzen, hartzen, hartzen. Ba, bet, hor momentu ez du pentsa beste zehaz, bez? Beren guztu, gozua, apurina. Suabe, suabe, jaten, maduraz. Suabe, suabe. Ganera, lehen goten, ez du, zakin zer dan, dordugan, klaro, konzentratu, gara. Hori importanti da, importanti da.
Urtea kontzentratuta hasteak garrantzitsua da, baina ez da nahikoa. Horregatik beste ikastaro batera bidali ditu Maitanek gure bi jubilatuak. Urte berrirako beste asmo bat, etxeko lanak egiten ikastea. Baserri, nahiko ondo moldatzen omen da etxeko gauza guztiekin, baita telebistako kateak guztiak programatzen ere. Baina Txankarrak, Mari Carmeni, emazteari usten omen dio etxeko lan gehiena, eta ez da batere ondo konpontzen garbigailu, jostorratz edo plantxarekin. Etekinik aterako ote dio ikastaroari? Ateraz gero, denak pozik, irakaslea, Maitane, Txankarra eta batez ere Mari Carmen. Txankarra! Bai? Pertsonia izateko, kompletu izateko. Ikasi bizu, plantxaten. Kompletu izela. Bai, kompletu bai, bultos bai, bultos bai, baina plantxaten ikasi bizu. Claro, emakumeak eta gizonakoin plantxatu, ta josi, ta gauza guztikin behar dituzte. Ez emakume bakarrikoin gizonak, zu etxean zeitzen zu, laguntzen zu? Ni plantxaten ez, plantxaten ez dakitx. Ez ebez. Ez ebez, plantxaten ez, beste askota gauza askota bai, baina plantxaten... Claro, ba hori da aldatu behar duguna. Bai? Hori da aldatu behar dena. Emi balein, emi goruan. Claro, zuk ez duzutzen etxin ezer, etxo zu ezer etxia. Bai dut etxe. Zer? Jateko ga. Jateko itxo zu? Baina jan. Ai, jan, claro, claro. Ez duzu plantxaten. Ez duzu erropa garbitzen. Ez duzu galtzotzilu garbitzen. Ez duzu... Lavadori garbitzen. Lavadori garbitzen. Bai, baina batu nan riketzen ditzen dana. Ez, batu nek bitxeo nire gauzak. Bai. Lavadora botatzen. Lavadora ez zu botaten. Ez duzu antzeskinatxu baten, da listo. Sekula, ebeti lavadora. Da preocupa Andriak. Hori bai. Andritz da preocupa. Hori bai, horretan bai. Da, klar, hau gero zelan zentzak, no zuzik zuzak inezer. Horretan bai. Baidaki, baidaki, no gezan dago ez. Ez ez, ama bizen Andriak egin bizitzatzen. Baidaki. Ez ezan ez. No gezan dago ez ez. Zimur barik, Aldorik, sentidu guztik ipine bizuz. Txartu urteten bara, ba, txartu urte gora baina, sentidu ekin. Sekula plantxa, plantxi hartu zu. Ba, hai? Noiz hartu zu plantxia. Zapatutan da izan duenea, txureti jarretetan. Plantxa da izan duenik. Plantxa da izan duenik, txureta da izan duenik. Hemen sorbaldetatik, leporaino sartu, eta gero lepoan, laga bai. Bale. Oso ondo, zimur barik, oso ondo. Justo se la garanto. Bai. Da beste truko batakoat? Bai. Bai. Se dago truku, hamen me truku toza. Eo bisketen, eo bisketen. Ai, zerren gete hau ne? Ai ba. Ipintzen dut haunan, haunan ipintzen dut, haunan. Bai. Da pelikulek ikusten hon hartia. Pelikulek ikusten hon hartia. Txo! Kantzako zen urtik hau! Pelikula ikusten hon hartia. Kantzako zen la pelikulek, egin zu krispet. Txiburro hori, txiburro! Kira! Beitu zu zitzu! Hola, lagunduko zazu, Andriei! Zati bapai! Gero zatu zu, ez duzu la pantxate. Neukero gotzuten, neure ropa guztik, etxera? Hombre garri gotzuten, bizardanetik. Bizarre garri gotzun. Handako araz, nik izak iru ero lau pantxateko eta alkontara bi, bai. Hon bizarre etzi, emaztik ezagun hau, neu pantxa bioten, ropa guztik. Jode, zo zerren biozutxo. Ia. Zuk etxean lizatze duzu? Ez. Eta egiten duzun erekin ez duzu uste egin alduzula? Baina ondo egiten duzula gau? Hombre. Gau rondo, ba, bere erian emaztiari behiroten, ariz da, lantzi baina, esaten egoetxeko baina. Borduan egin behar duzu metu horrela, eh? Laun du bego, ez da horrengo duan? Claro. Claro, ze. Claro, bixon artian lehen agoite duzu lana. Auri bai, auri bai. Da besti, gero launa legitxokuna da, legitxokuna zazu. Are, betxen da, bizat, euneko berrota marra, Andri getxen da, eta euneko berrota marra bera, klaro. Euneko berrota marra da, Andri getxen da boia, da berak, dela kendu. Dalakoen bat den, jateku Andri getxen da, eta berra zean. Hau duxen, euneko berrota marra eki. Hau, hau duxen, arpe eza, bego horra bera da, horra gauzuko txiko. Baina, tomate, arpe eza. Oso ondo egin duzu? Bai. Oso ondo egin duzu, orain Mari Carmenen telefona pasa barria zuen. Hori, bai, bai, emon, ze. Bago bat enjarote, txian, bago bat enjarote. Emon gotxe. Alper bat enjarote, ondo. Bai, emon gotxe, emon gotxe. Emon, zu. Bale, nik deitzeko eta oso ondo egin duzula esateko. Hori, emon gotxe. Hori, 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 urrengu kakatako zuan riketa. Bai. Hombre, handa guzu, ona gure guzu, preparata beti, hoi honon duenda guzu preparata. Ni zapatu da metxondo, goziko zazpidetan altza, kuarto da boinu bizakein, beren kristalak eta beren danakin, danak garbitu, garbitu. Garbitu, bero, hautzakendu. Ha, egin zozu. Hautzakendu, erdera nahi bezu zangotzu, kitar los polvos.
etxe done, zapatuetan hori. Zapatuetan. Bai, etxe guztia, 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 guztia pasaten dut. Da, etxe guztia pasaten hon momentu gendaukaraz, ero zurizak, ero kolorezkuak, automatiken garbitzen. Danak etxe ontenia, kolgatzen dut azanak. Plantxa goxia, urrengo goxia, domeka goxia plantxa. Zazpiretan altzata. Ni goritz danak etxen dut. Da, nahiko espotetxe noken gonagoa? Eko espotetxen, noken gona gure, bino pez. Da. Eskudak geldi. Oi, oketa. Eka buen lauztitzen hori, apa. Amun dion, gazdan, urguztu igazta gona zu, keta bete. Bai. No, onara, onara, onara. Oso ondo lizatzen du? Bai. Bai, oso ondo, oso ondo. Zer remerizo geratzen zat. Zein englisatu izu hau, ba. Eh? Zein englisatu izu hau. Hau, neuk. Zeu? Neuk, atzo goxian. Hau. Harikese, harikese atiak gotzian, noko jotzo. Ia. Madi Carmenek. Ara, ara, bai neuzakin. Bai neuzakin. Baina urrego neko engote, eh? Bai, bai neuzakin. Urrego neko engote. Ha, botuta. Txau. Botuta. Itxiko ze zubaketan hori. Bai. Ostia, txau. Itxibaketan, ze zeu inoztu inokalakorik. Bai, irune, inoztanik ezerro lakorik oneri. Gaunin hau izan horrek alako dutek. Jode, ia, ia ba, txau. Baina, ni mazebe. Bai, zer. Maik ermene guztota, boto bat zutena, sakatzo bat zutena, bauak urtetu bat zutena, batzateko. Baina hori lehen bake, txankarra. Bai, hombreak itxen, zake guztu bat botoia sakatuta, lehen gura bota bizako. Bero duten ipini, da gero fri, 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 txen da, ona nipini, bere tokizak. Fri, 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 fri. Bantzita goz ganera gauzapi, nahi bozu, bau barik da nahi bozu bauaz. Orduan, zer nahi zungo hori pintxo oso. Orduan, bai, baina nire ez torre zu, ganorra gauzuko esaten. Bai, iso oso, txartu. A ber, irune, molesta. Aizue, eta alkondara lisatzen? Ja, lagadugu ja. Tau? Zer daku? Klaro, ez da zua usaintzen, ez da zua usaintzen. Txoo! Otsa berizo, txoo! Bueno, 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 bueno. Zeuanki, zeuanki, beti zabiz ikutu harritzi ikutu horri, zeuanki. Bai, beti zabiz arantzerik eta. Zeuanki kondonire eta zeuanki. Alba etzerik. Zeuanki, jau bizo hori. Koder, bezpana zuizten, esan beti harri ikutu horrik eta utxa biharren zuen, alkunda barrez ja, honi iazen biogu. Iazen biogu tenik alkundariaz. Hori da zero problemia. Zeue jau bizu, zero erakondari nire bizu. Zuk espanazuni molesta, espanazuni torri hona mairat, espanazuni gauzak, hori zapazatela, mutxoa mirizia. Nik hau ila madre hau zera bierra. Asi gara bizu, jarretan diskutiruten derre. Zeu gero oso? Mai, nik izut derre, plantxi gerrera. Plantxi gerrera, baina zeu bitxitxa. Plantxi bakan itxitxa. Garetzen peni bakarretak guete, irunen. Bai, bueno. Ezka manjatxuga, eta beran ezka guapia, eta ondurak usten egon dana, botaru dana pikutara, botaru. Ikasiko dugu josten orain, bai? Behar dugu horratza. Horratza. Hemen dugu. Bai, titarea jarri behar duzu hemen. Titarea, ni izte sartzen. Ni hau izte sartzen. Onde behin ganera. Bape barrik edike? Bai. Bueno, intentako. Bale, behar duan. Ni ena xo na, eh? Aria. Bai, bai. Sartu behar da. Bai. Zulo txiki honetatik. Birdan tokizu. Ea ba. Birdan tokizan? Egon! Dios, hau estu sartzen, eh? Hau estu sartzen. Zer moduz? Txartu. Ah, sartu zu? Hina nitxerra sartzen! Hina nitxerra! Nik aspaldi joan ez daugat entenamentu horik eta. Ta moztu, bai? Bai. Ezi, sartu. Hona egizta guzu. Bai, hola zuen hori! Nortote guztu zer oso nurekon. Hau esilek esartu. Ia, karrena. Aiba. Ia. Aiba, esartu. Zer bine dago zu, zer bine. Amen, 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 amen. Ekarra gure nola atz. Hala, nire jozten aziko nix. Eh? Nire jozten aziko nix. Nire, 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 nire. Aaaaaa! Aaaaaa! Baina, bitu, horren beste tardaban eban eupe, bai? Zer bat tardo, opa! Venga, hazi jozte. Artzen dugu botoia. Bai. Bai. Eta izkina batean. Bai. Ehertu. Ta, pasatzen diogu azpitik. Hame, za. Gora? Za. Bai, ta zulotik pasa. Bai, zuluga. Hame. Ei, la hostia. Honetarako duzu? Dios. Ai, la madre que me parió. Ai, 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 ai. Hostia, girutu bitxat zarko dut. Dios.
tirubidar sartu notzat maletik. Aina lostia eta, aina lost, tirubidar. Tinteri ez duzulak egin. Ba, tinteri hamen honetan, odo lostitan honetan sartuko ez tinteri. Honetan odo lostitan ez da sartzen anil horite. Hobe, ba, eh? Oso ondo moldatzen zarete, oso ondo, eta zu, urte berri honetan zure asmo berria, bai aurrera eramateko, Mari Carmeni lagundu behar diozu, bai lisatzen, eta bai josten gaur ikasi duzuelako biok. Ah, nenik, rakak eta purtutzen ian da, kantzotzilun zulu eta zeurikarriko zua, zotzaratxu baten, dengo zu, zeurierrak. Bale. Itxasio bitxen, ez zuen, entzera usua zitzatzen. Entzera upai, bina, kantzotzilun gero zulu, boten bihar zulu atutako ben. Bueno. Empeño, ipintzute? Tari nahiko garrantzitua da, baina, bueno, bueno. Truko bat emongo zuten, txe? Bota. Osa, brilu emoteko, lustri emoteko beste zeho zer. Baina, emon, lustri emoteko kantzotzilun. Honena kantzotzilunak. Garbitu eta gero, klaro, garbitu, lehenengo, garbitu. Garbitu eta gero. Kuleru ez da ebalizioa, kuleruak. Segun zelako tira zen. Kuleruak handisa paridaz, zarrak erabitzen dauna, handisa paridaz, zarek, arepe garbitu, tekiztela garbitzeko badizora. Baina are finfina gare, finfina gare, kulero txekinak. Zapateko gutu garbitu goxare. Ez. Ez dago materiziala honik ez dago loririk. Ez. Irten dira ikastarotik, Mari Carmeni ikasitakoa erakusteko desiatzen txankarra, eta etorkizun igarleak agindutako zitan noiz izango ote den jakiteko irrikitan baserri. Eta orain, beste ikastaro batera daramatza Maitanek gure bi protagonistak. Psikologoaren aholkuak, serio, hartzen baditu, urte berria biribila izan liteke baserrirentzat. Mentxe dokagu, Xabi, arratxaldeon. Arratxaldeon, ba. Mira, baserri eta txankarra. Bai. Garitxako. Erto. Ara, ba, Xabi, psikologoa da. Bai. Eta berak irakatxiko digu, ba, ligatzeko, ba, gomendio batzuk ematen, aholkuak emango izkizue, bilei, ba, jakiteko nola, emakumea nola tratatuta. Bai, baina, nire gatu gozto, biri mago eta emazti, baina, nire Mari Carmen da. Mari Carmen dauka, egia da. Bueno, orduan bakarrik, baserri behar du, ez da? Bai. Bueno, gima kerduan, nahi baduzue, baserriri bakarrik emango dizkio eta aholkuak. Bai. Ados, ez da? Bai. Prest daude? Niri gustatik jaraz, zarrak etxe gustaten, nire gaztiak. Bueno. Bueno, gaztia relativamente, claro. Gaztia da, berrogeitxe gurutxiko da, baina. Bale, bale. Gure kiurak, espaz digaten bilutat bat digen bioterri hor. Arek eragustu emana zeho zer, ondo, claro. Ez da berabek usurrik zago. Baina esaten baina zeho zer, otxela nahi, gero neuntakitzenaz, apurateaz, bako ino, neko horre, zegoen dagoat. Aher, baserri, zure maila aztertzeko, lehenengo zure teknikak ikusi behar ditut. Orduan. Demagun, taberna batean zaudela, bale? Aberto. Eta neska polit bat ikusten duzula. Bai? Nola urbilduko zinake beraren gana? Txo, ingo duzeu zaren mazaria. Ezuela, da, ke txurri. Ke? Vamos. Vamos a esto. Onde, onde? Txo, guazen ara... Nola? Kafe txurtzen, erozeo zerratzen, txurri. Da, kino txua. Da, bueno... Zeku txurtzu burura. Baina, pratiken bihu. Bueno, ego. Pratiken bihu. Entzun, baina, baserri, txakarra da, neska? Behai esan? Txakarra esan zango txapa. Zer imaginako eta neskirala? Dagoen kalbua, dagoen bombua. Zer imaginako? Bezu jota txanik hau imagina? Emako bero horretxuri guztu, zari. Egon gure logizia, baina, bomborunik ez. Guri guztatik ez. Bai, bomborunak ez. Txak guztatik ez. Bueno, ba, nahi ez behiratu zen inmutilea dakat. Hone dibe, noi behiratu eta zer behiratu bekotzu. Eta ni txakurra daukat, eh? Txakurra guzu. Bueno, baina eixu zeo zer mesedez, ze ikusten dut ez dut ere ligauta. Ez dut ligako, hazik zeo zer eminazun niri. Pazterri, tentzik eixo? Hombre, egon genez, ba, maitanak esan nahi nizkabatek karriko nabela. Eia, ia zelako reskia, edo? Ui, ero, moren natxu, ero? Bueno, bera pentsakora guaina, niri barretun jatek arde barrubizia, nahi morenia. Baserri, oain bai, oain gontan bai, neska bat ekarri dizutela. Benetako neska bat, eh? Goitik berainokoa. Kamararen bat? Kriston rubila. Bai, eh? Torri. Hau entzengo ben txarro. Zer morsi gote mate. Ez da morsi gote mate! Ganta mate! Antzera! Periona! Guapa erra da ba, eh? Gusitzen melena. Azte, periona! Moxe, dugu ne? Eskarri lego jefiz hau.
Bueno, baina ez aio zuzerbait polita, eh? Baina, pasen bat urtea guzu, ha? Zin bat urtea. Iru notu zazpi. Iru notu zazpi urtea. Ez ez zortzen. Kontu malak eta gurek. Kapetxu bat naixo, kapetxu bat. Bai. Marero, kare kapetxu bat guri. Da, bolitza zuz, eh? Bolitxu bat edo, bai. Bolitxu bat, da, guzun bombu bat, bolitxu bat. Baina, entzun, zer bai politia, ez kafe bat hartu, ez bai politia, ez politia benetan. Zer, eskia? Bai. Bai, da, da, bolitxu bat. Hain politxu eta goz. Zer handu zuzena? Bai, loli. Hau ez da posible, hau ez da posible. La Mariloli ganea. Mariloli? Mariloli, zuzien zara Carmen de Mairena. Aitzen antzeko zu, bai, Carmen de Mairenen antzeko zu. Hombre, eukero zu. Carmen de Mairena, aixe balan ibiltzen dut. Ai, bai, eta, bai, bai, eta, bai, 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 Baina, maio zu musu bat benetan, ez edes. Baina, ez que teknika hori oso importantea, maio zu musu bat, ez edes. Zerako txeniko, eh? Mutu estu bat emateko. Markatu eta usteko. Maio zu musu bat. Ai, Mariluli, era zazu, era Mariluli. Aixo servizia. Bueno, ze sentitu ezu? Ze sentitu ezu? Bai, jo sameti brrrr! Elektriziaren mongo bat. Berotu nahi ni. Zu sofoko giko ezu, eh? Sofoko giketan ezu. Sofoko giketan ezu. Ai, ama. Adrenalina, adrenalina. Adrenalina eta nana. Gero gurutu ustara be. Hori mozu bateaz. Así que, abrazo bat emun manitzan, hasi bat dragontu izan pasako, za? Ez dago mendi batzuk, ba ditut. A ber, piropoen kontua. Ah. Zeran zabiltza? Garratzitxua. Nik bapa garezak askotan itxetutena. Agur guapa. Ba, piropoak bota, a ber, entzuna. Ba, piropoak zer esportako ez da, pa, joder. Te comeria como una cereza. Akatxos, akatxos. Sí, yo. Se comería como una cereza. Se comería como una cereza. Claro. Chac, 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 chac. Acachos. O sea, claro, dan a bater el que ya. El día de Jamisú. Acachos. Acachos. Como una cereza. Chiqui, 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 chiqui. Ranchero. Ai, Maiki, nahi jo neuri basiñatek ez. Ai, hoi gustatu zait. Ahi esta. Hoi gustatu zait. Hoi gustatu zait. Romantiko puntu hori, ez? Bai, romantiko txo... Beste xoxo. Potentzial bat ikusten dut. Bai, badago horre. Hortik aljaraitu behar oso. Hortxe esan biztasun, Mari Carmenei lehen barik, hortxe. Hortxe. Se Mari Carmenei kon jaun bizetxuz erre jemo gura, da zuk jaun bizu Mari Carmen, ama dirikin jemo gura. Jaun bizu. Eta kontu zauten, hori? Berbak izan, berbak izan, izan ontsa, izan ontsa, berbak izan ontsa. Izan ontsa, zer maikia, zer bizotza, otik altzatakun izan bizotza zukarri. Zer bizotza, gau zer dago esateko, zer rengou, maikia. Horretxe gauzak izan bizotza zukarri. Ah, ikizai zela, laguntatzen zuen maikera mani. Emakume bat ikustrakoan, urbile zazu, fin, tentuz, bale? Zer, kinua? Ez, fin, fin, duateko. Fin, bai, bai. Begietera begira, bizpairu segundu, eta irri barre txiki bat, horrela. Eta gero? Betu, betu. Bueno, betu, betu. Horrela. Bale? Egio zu horrein, errepikatu, a ber, nola egiten duzu. Osea, que jo konizat berana, elengo. Claro, bizpairu segundu begi... Begira da, bago, lasakon bat. Iru segundu. Bale, eta gero, irri barre txiki bat, hori, eta kinua. Oso, no? Naiko fin, ondo, haizu Xabi eta hau, emakumezko entzako ere balio du, honek ez? Noski baietz. Ah, balio du? Horrela, eta hobeto. Ah, hobeto da, oza, begira da kamarari horrela, iru segundu esan dizu, eta gero, tak. Hori ez? Emakumeak beti hobeto egiten dute gauza. Ondo, bai, bai, ondo, tak. Betu, eka zidu, bai, oso ondo. Aige, ikasten, eh? Piskanaka! Ondo, ondo, eh? Ondo! Zer izo barra, begirin ikusi. Artikana barra. Eberto maitxia. Ai.
Ikote Barrexa, Mariloni eta Baserri. Eta makala. Barre Franco egin dute Baserrik eta Txank... Baserrik eta Marilolik ligatzeko ikastaroan. Eta gehiago egingo dute datorren ikastaroan, barre egiteko ikastaroa baita. Gure bi arrantzaleen asmo berria, 2017an, 2016an baino barre gehiago egitea. Alaitasunarekin, algarekin, ez da botikarik behar. Eta nola egin barre? Ba, galleta batekin adibidez. Jatera bai? Ahora jeitzi. Jaura? Karo? Nahan? Ia, zurra haukotan dizien, zurra zanta. Kauila, nare gero pario, galleta. Ae! Galleta! Osti zen galleti. Barreak ez du sendatzen, baina sendatzen lagundu dezake. Eta algarak taldean eginez gero, hobe, kutsatu egiten baitira. Galletaren jokoarekin ez baduzue barre egin, gauza barregarriak imaginatu edo gogoratu. Txankarra, Mariloliz jantzita adibidez. Gorputzaren mugimenduak ere erabil daitezke barre eragiteko. Eta hasiko gara mugitzen ja, leku guztietatik, bai? Venga! Venga, otaraina, chico, gara ibiltzen, bai. Ibiltzen, aderto. Leku guztietati. Venga, da pixkat korrikasi. Aiko. Ametxe bai. Korrika, korrika. Ametxe bai, zun. Ametxen bai. Kontuz galtzerdiek, bai. Galtzerdina, galtzer goz, papazola. Estop? Estop? Eta gorri gabarriro. Baina hori ingles ez dezaten ba. Estop, estop? Eta gorri gabarriro. Zein dori, truntran, pero senyori gafia bat. Estop? Baina hori izte stop, hori da marikintxale. Marikintxale, da. Marikintxale da hori. Karo, marikintxale. Karo, marik esan dirman. Marikintxale, da. Marikintxale, da. Para. Karo. Da, klaro, ni lehenengo da, nire espara, klaro, stop. Stop, eh. Stop, da, marro, esto. Karo. Stop, bakan, puntos. Eta gorri kaberriro. Venga. Eta orain, salto esaten dudanean, salto egingo dugu, baina, saltoarekin batera, oio egingo dugu, bai. Bai. Venga, salto. Gustora geratu zara ez da. Barre egitea eta barre eginez hobeto sentitzea da helburua. Eta dena, mugimenduak, pilotak, globoak, den-dena da baliagarria helburu hori lortzeko. Minik hartu gabe, bai. Nuri esu. Karra. Hauzia, geize izara gure. Daku negari esa. Nuk ez ez eskortan gaztetira. Eskortan gaztetira. Horre, krastra. Dios. Ona gatoz, ba hori, ume txikiak eta izateko moduan, da barre egiteko, ez dago besterik. Hori da, dana ahaztu, da ona torri urtea ondo azteko. Bukatzeko ja? Bai. Erlajazio txiki bat egingo dugu, bai. Ederto. Bai, ja, deskantzatzeko eta lasaitzeko pizkat. Relax, relax. Hauxe bai dana, urtiazeko gauzerek onena. Bai. Bai, barre egitea onuragarria izango da, baina masajeak ere ezin hobeak izaten dira ondo sentitzeko.
Zer ote darabil buruan baserrik? Mariloli agian? Ala eguna bukatu aurretik izango duen zita akaso? Bizarrarte hon guainatzen zu, zer iso berbeta, bizarrarte. Beste lan behiratu. Bizan zero. Urte berria azteko modurik egokiena, barreka astea. Gaur ikusitakoaren eta ikasitakoaren ondoren, 2017 urte ezin hobea izango da baserri eta txankarraren zat. Dudarik ez dago. Ai, ama. Bueno, ze, 2017 urtea, ondo ikustu zu, ez? Ondo, alako txu asko, baina bai, ondo. Oitura asko aldatu barra, baina ondo. Bai. Fenomeno. Emakume bat ez duzen, azure, Mireiak, txitirako azuran hono, az? Kabaila orduko, bai. Zite bat eukiko tela. Aha. Baina, klaro, nino erneaten abritxea ezik, abalator, amen. Amen ez no, irazte. Zor de abaladik? Erneaten no, la hostia no erneaten. Bai. Bueno, haindik ez da una bukatu, agia no haindik handik. Ah, hondik, una... Ara. Han? Ia? Ia. Nola, bai? Bai, hola, bai, ne, cariño. Zer? Bai, ondo, zeu bai. Aizer, pijamia, hartu got, pijamia. Bai, da nunean gozara, zebre txian. Bale, kareño, torriko nahi sorduan, ez? Bale, maite zaitute, eh? Bai, ala, gero arte. Ze? Iritsi da zita, eh? Da honeko? Zita da kasu? Xo, neure bilubia. Ara! Neure bilubia. Jo beaki! Erneaten hondi, joko! Baina baserri! Aixen da gauzio! Agian beste baten izango orduan! Aldanian!